berrikuntza handina eta importantena da jendea mantendin deula de bai, merkatua daun bezala karrera asko batzea botatzen nahi dira, beste batzuk ez dituzte betetzen, leheno betetzen dituzten bezain errez inskripzioak, eta bueno, guk 600 launetik gora mantentzen dugu, eta hori oso aberasgarria da guretzat. Eta berrikuntza batzuk, egia esan leheno diru asko inbertitze gendun saritan eta hola, eta ikusi gendun ez zeukala bere frutuk etzizkigula ematen, ez zula jende garrantzitsuek hartzen diruak, eta orduan erabaki dugu sarik pixkat jeistea, sari harrak diala ere, baina pixkat jetxitugu eta diruei beste gauzatzen inbertitu dugu. Bai korrikalaritan, bai segurtasunan inbertitu dugu, eta pixkat hortik die berrikuntza handinak. Izen handitan esan neskatan mundu mailan punta-puntan da Maite Maior etorriko dala, eta beti hor puntan dabiltzen beste korrikalari batzuk bai, eta mutietan Javi Dominguez bat, Ismael Razga bat, Iker Carrera gian etorri daiteke, beste katalan batek oraindik ez digu konfirmatu, Andreu Simon, izen handiak daude eta gero betikoa bertakoak, eta batez ere azpimarratu nahi nuke, T2 lasterketan ia 100 handi bat Tolosaldeako korrikalariak diela eta 125 baino gehiago emakumeak. Hori da nik uste garrantzitsuna. Ibilbideari dagokionen urteroko ibilbidea izango da, baina urten lokatza bestetan baino gehiago. Bai, eguraldia joan bezala lokatza asko egongo da eta ibilbidea asko gortuko du horrek, baina azkenen hori gure eskutan ez dagoen gauza da eta aurten hola dijo, así que hola beharko du. Ibilbidea luzekoa da Tolosatik Monteskuti barrena Erniora iristen da. Ernion metabolantea edo izaten da, saritxo batekin, lehenengo iristen da nantzako, gero meta iritsi barraukan noski. Eta gero handikan Alkizara jaisten da, Alkizatikan Anoetako Ierriti barrena Irurara. Iruratik Uzturrera montanbaikeko destensoko bidetiken hilotzen den aldapa oso pikoa da, eta handikan Uzturre tontor-tontorrera ateratzen da, gero handiken Belabi eta gainezgan egiten du, eta gero jetxera txar batetik nahiko, hasiera nahiko txarra daun leku batetik helduaienera iristen da, gero handiken beste ordu betetxoko joera badago Arroizpea, Arroizpetikan gero Leaburua eta Leaburutikan Ibarrara eta Ibarratik Tolosara. Puntu berok normalen tontorrak izaten dira eta gero ikusteko jendean mugitzeko leku ikonena herriak izaten dira, ez? Bai Alkizara juntzaitezke, Irurara juntzaitezke, eta lasterketak luzeko Iruran esan lehenengo 11 inguru iritsiko diala eta helduaienera iritsiko dira 12 inguru. Orduan kotxez mugitzeko egia esan oso erosoa da. Eta, ondo dago. Eta motxeko adibidez, Uzturren lehenengoa izango litzeke 10 eta 5 edolako zerbait, iritsiko litzeke, eta gero hortikan helduaienera jetxi, eta gero handikan Tolosara 2 ordu inguruko lana inda gero, Tolosa inguruen izango litzeke. Motxekoa. Luzeko eskoa da, motzeko eskoa. Orduan motxa iten duenak 8 ordu terdi dauzka, metara iristeko, hori da zea handina, ez? Eta gero egia esan importantena eta esape aipatu nahi dunak topiko bat ematen du, baina Bolondra, horrena babesle guzti hauei, eskerrak eman, berein aportazio txongatik, eta topiko bat ematu, baina Bolondresak aipatu nahi dukon dituzke. Beraie gabe, karrera hau ez da posible izango, gu lantalden lana askoite dugu, baina gure lanak ez du zertako balio, beraiek ez balieke hor txongo, eta ez balioke lagunduko ez. Beraiek eskertu beharrauko, bai.